Elektronika digitala, 0ak eta batak, Minus VCC, VCC, Edo 0 eta VCC, Arduino, FPGA, PLC, ikusi ditzagun mundu ontako inarrizko konzeptuak. Ardatz baten abiadura angularra neutzen duen sensore honek badauka k-parametro bat dela 0,0 voltio RPM bakoitzeko. Orduan, abiadura baldin bada berreun RPMkoa, sensore honen irteheran izan behar ditugu 2 voltio eta sensorearen bi voltio horiek irakurri behar ditugu kontrol gelan dagoela sensoretik pixkate arago, urrunago. Baina, baina, interferentzia bat izan behar dugu bidean. Interferentzia gorri zital da zakarrorrek sartu behar digu voltio dezimako interferentzia bat gure gure kabletxotan. 0,2 voltioko amplitudea duen seinale interferentzia bat. Beraz hemen, irakurri behar dugu sensorearen bivoltio voltio hoe gehi interferentziaren eragina. Bi voltio gehi 0,2 voltio. Kontrol genlan, jaso dardegun degun seinalea zerbait izan behar da. Sensoreak ematen dituen bivoltio voltio hoien gainean 0,2 voltioko interferentzia zakar bat. Hau ikusi dugu filtroekin balio gabetu dezakegula, baina posible da ez jakitea interferentzia bat daukagula. Beraz, gu pentsatzen dugu sensoreak ematen duena hau dela. Egia da abiadura dela berreun rpm konstantea, baina guk hau neurtuta pentsatu behar dugu edo ikusi behar dugu abiadura dagoela aldatzen frekuentzia horrekin egun dalaro gehi, eta berreun da hogei arteko RPM tartean. Ezurra bat, zarata honek, interferentzia honek aldatu egin digun neurketa. Ide hau da mundu analogikoaren arazto nagusiena. Mundu analogikoan seinaleak jarraiak dira eta puntu guztiak badaukate bere esan nahia. Orduan zarata sartzen baldin bada, tensio hori aldatzen digula, gezurra bat nurtu behar dugu. Ba, arazo hau kontuan izan da eta ingineri piskorra garen ez, soluzio hau pensatu dugu. Kasu honetan ideia ez da bidaltzea tensio bat jarraitzen diola parametro fizikoare, kasu honetan abiadurari. Baizik eta kodifikatu behar dugu informazioa beste modu batera. Hoxe egin behar dugu. Abiadura izan behar da berreun RPM, kasu honetan. Baina izan daiteke, iru digitoko edo zenbaki eun RPM, eun da mar, laro gehi. Orduen, neurtu beharrean tensio batekin abiadura hori, sensore horrekin, egin behar duguna da, kodifikatu abiaduraren zenbakiak. Ez dugu ikusi behar nola izango zen, eh? bakarrik ideia esan behar izuen. Berreun RPM baldin badaukagu, suposatza zuen bloke honek egiten duena da, kodifikatu. Bia, zeroa eta zeroa, iru digituak. Abiadura izango balitz, Hondagrogeitamar kodifikatuuko zuen bata bostata Eta digito bakoitzeko bideali behar du zenbaki horren tensiba. Adibidez, bideali behar du. Mutur hotatik bi voltio Iudikattzeko berreunaren bi hori. Beste hotatik 0 voltio bidali behar ditu irudikatzeko hamart arren 0 hori. eta hirugarren muturretik bidalihar du 0 bat irudikatzeko unitaten 0 hori zenbakia izango balitzen zenunda bidaliko genuke. Voltio bat, bos voltio eta zero voltio. Zeira bazten dugu honekin, jo bar, orain kable bat beharrean, iru bidali beharko ditu. Baina begira, zarata hau baldin badaukagu, 0,2 voltioko amplitudea duen zarata hori, hemen, irakurtzen baldin badegu, 2,2 voltio, kodifikazio honekin badakigu hori bi dela. Ez da izan behar iru urrunago delako, edo eta bat urrunago delako. Baizik eta bi izan behar Neizta 2,2 bi elegatu, badakigu 2 dela. Berraz, soluzio honekin, modu honekin gai gea, diskriminatzea alda txikioiek. txiki horiek. Eh? 2, 2 bi koma bada, badakigu 2 dela. Horten ja garbitu dugu zarata. Kasu honetan, elegatzen bada, 0 bi, badakigu 0 dela. Ez dela bat. Horre ere garbitu dugu eta beste kasuan ere bai, 0 bia eta badakigu 0 dela. Beraz, neizta zarata izan, badaukagu hor tarte bat, badakigu lan zarata ilegatu, zenbakiak zein den. Orduan hartzen dugu 2 0 Kodigo honekin garbitu dugu zarata, saiztu dugu zarata honen arazotxoa. Kontrol gelan, seinale, iru seinale hauek egon goi ginen neurtzen. 2,2 eta 1,2 harteko seinale hau, eta zero inguruan, 0 inguruan 0,2 eta minus 0,2 artean aldatzen diren beste bi seinale hauek. Orain, honen esan aia ez da abiadura, ardatzaren abiadura. Ez gaude irakurtzen eundalaro gehi eta berreundago hogei errepen, baizik eta Senale honen esan nahia da digito bat. Ta orduen, momentu batean irakurtzen baldi bi, 2,2, badakigu dela, Edo bat koma zortzi irakurtzen madegu, badaki 2 zenbakia izan behar dela, beste kasu hauetan. Badaukagu 2, 0 eta 0, berreun, irakurketa zehatza, nahizta zarata hori izan. Grafika honetan gure soluzioaren beste neurketen adibideak dituzue. Enda bizikoan ikusi dugun berreun hori, baina neurketa izango balitz, lareunda iruroita bat, bidealiko genuke lau voltio, 6 voltio, eta voltio bat iru mutur horietatik. Neurketa izango balitz bederatzi da hoita bost, genuke bederatzi voltio, lehen muturretik, iru voltio bigarren muturretik, eta bost iru garren muturretik, edo izango balitz zortzi, bidale beharko genuke zero voltio, lehen biziko muturretik, bat bigarrenean, eta zortzi bestean. Nik uste dut, argi ikusten dela adibide hauekin, sistema honek saiesten duen zarataren amplitude maksimoa izan behar dela 0,5 voltio gehienez ondiago izango balitz, 0,6, adibidez, beratzireun da, hori magost zenbaki honetan, iru voltio kasu horretan, zarata izango balitz, 0,6, momentu batean irakurte ezakegu iru koma sei voltio edo bi lau. Eta orduen, puntu horretan neurtzen badegu, zarataren ondorioz, iru beharrean ulertu behar dugu edo lau edo bi. Eh? Argi da, sistema honekin, zarata gehiena saizten duguna, itzan behar da 0,8 voltioko amplitudea duena. Soluzio honekin, ebazpen honekin ikasi dugu, posibile dugula zarata maila bat saiestea. 0,5 voltio horiek. nahiko bagen gendu, zarata gehiago saiestea, 0,5 volti baino gehiago, bada e, interferenzia gehiago izan behar dugulako, gure kontrol gela urrunago delako. Hemen ikusten dugu, erabiltzen ari garela, amar digito tarte guzti hau kodifikatzeko. Eta zarata tarte maksimo honek daukaz erikusia digito kopuru horrek. Beraz, hau nahiko bagen du, hau ditzea, egin bako genukena da, digitoko kopuru murriztu. Eta muga, izango zan erabiltzea bakarrik, bi digito, amar beharrean. Bi digito erabilita, 0 eta maksimo amar voltio adibidez. Horrela, ideia horrekin saiestu dezakegun, zarata tarte maksimoa izan behar da, tarte guztionen erdia. Amar digitoekin, hau zan 0,8. Baina, bi digito erabiltzen baldin baditugu bakarrik, hau tarte hori, zarata eta tarte hori izan behar da, bos voltio, pila bat gehiago. Hemen duzu ideia berri honen egoera, amar digito bidali beharrean, tarte guztiontan, bidali behar ditugu bakarrik bi. Edo zero voltio, edo maksimoa amar. Bi aukera ditugunez bakarrik, digitoak izan daitezke bakarrik. Edo zero, edo bat, ez daukagoa kera gehiago. Hori bai, begira ez azue, horrein, zara tartea jasan dezakeguna, digituaren irakurketa okerregin ok gabe, izan berda horrein txe, bos voltio, plus minus 5 voltio kasu honetan, eta beste horren beste, beste kasu honetan. Zarata tartea pila bat obetu da. Zarataren ikuspegitik, ideia hau asko zezen da. Kontrol ailegatzen nahi legatzen baldin amar voltio irudikatzen dutela bat digitua, baina zarata pila batekin edo interferentzia pila batekin, ailegatzen legatzen baldin bada, voltio bezala, amar beharrean, oraindik hori ulertu dezakegu, amar voltio edo maila altua, edo bat digitoa bezala, zeren gertuago dago hemendik zeroti baino. Zero voltio bidealita, zarata hori dela eta, lau koma bost irakurtzen baldin badugu, interferenziak pila bat izan dugulago, ulako piko ondi bat, txispa ondi bat izan da, lau koma bost voltioiek ere irakurri behar dugu, zero bezala. Ikustazuez, zarata tartea ondia daukagun. Soluzio honen ondorio nagusiena da, bi digito bakarrek erabiltzen baditugula, sistema zaratarekiko sendoena izan behar dela. Baina urrengo galdera izan behar da, bi digito bakarrik erabilita posible da zenbaki guztiak adiraztea, amarrekin egiten dugun bezala. Bai jauna, bat ere arazuri gabe. Eta horiz bakarrik, bi digitoekin gaizan behar geha adirazteko sensore baten irakurketa, ez bakarrik zenbakiak, baizik eta zenbaki negatiboak, komadunak, izkiak, irudiak, bideoak, industriako makina baten edozin egoera, eta bar, Hasi gaitezen ikusten lenda bizi, nola adierazi ditzakegun zenbakiak bi digito erabilita bakarrik. Horretagarako bi pasatu behar dugu nola ulertzen ditugun guk guretako guretzako naturala den sistema amartarren zenbaki bat. Adibide honetan daukagu berrehun da zazpi. Bi 0 eta zazpi, hiru digito. Baina gu badakigu zazpi honen esan naia dela unitateena, zazpi unitate bakarrik. 0 honen esan naia bere kokapena hau denez, hori da amartarren digitoa, bidera amart, kasu honetan zero. Eta bi honen digitoaren esan aia, nahiz da, zazpia baino txikiago izan, hemen dagoen ez kokakututa, irugarren kokapen horretan, bere esan aia da berreun, zazpi baino asko zea hundiagoa. Zegarratzitsua den kokapena ez ba? Zenbaki honen, digito digitoien balio totala, sistema martarran izan behar da kokapenaren arabera. Zazpi, bider, Sistema martarraren basea dela amar, ber 0, bere kokapena. Gehi, urrengo digitoa 0, bider, sistema martarraren basea, ber 0, horren kokapena. Bat, gehi, bi digitoa, bider, sistema martarren basea, ber, bi, kokapena. Berreun, tazazpi. Hau bera erabili behar dugu, zenbaki bitarrak egiteko, erabiltzen dituztenak bakarrik bi digito. Hemen duzue bi digituekin adierazitako zenbaki bat zenbaki bitarra esaten zaio. Bi digito ditugunez bakarrik erabiltzen dira zeroa eta bata, ez ditugu gehiago. Eta zenbaki honen balioa kalkulatzeko, egin behar duguna da, honekin egin dugun prozesu berdina. Digitu bakoitzaren pisuak badauka zer bere kokapenarekin. Digitu bakoitzaren balioa kalkulatzeko zenbaki honetan, egin behar dugu hemen egin dugun prozesu berdina. Prozesua berabili dugu, digitu bakoitzaren tzat, hartu dugu digitua, eta bidertu dugu sistemaren oinarria ber digito horren kokapena. Hemen oinarria da ama. Vale? Ba hemen prozesu berdin egin behar dugu digito bakoitzarekin. Artu behar dugu digito hori, zero edo bat, eta bidertu behar dugu sistema honen oinarriarekin, kasu honetan dela bi, ber digito horren kokapena. Horrela izan behar dugu hause, digito hau, bat egon behar da bidertuta oinarriarekin, bider bi, ber kokapena 0. Gehi, bat, bider bi ber kokapena bat, gehi bat, bider bi kokapena bi, eta horrelaxe, zazpiraino, bat bider bi ber zazpi. Zenbaki hauetan, kokapena bakoitzaren pisua edo balioa oinarriaren arabera da, bat amar eun. Sistema bitarran balioa da, bat, bi, lau, zortzi eta bar. Gure aurreko soluzio horretan, pensatu dugunean bidaltzea amar digito, zerotik bederatzira, bakoitza kodifikatuta voltio bezala, hori egin dugu, bagenuelako amar voltio. Amar voltio beharrean, baldin baditugu, ama bost, hogei voltio, VDD, tarte guzti hori kodifikatzeko amar digitotan egiten deguna da, tarte guzti hori zati amar egin, eta digito bakoitza kodifikatu, ba hor zazpia izango zen, VDD zati amar bider zazpi, 0 voltio, bidealeko genuke 0 voltio, eta bia hartuko genuke zati horren tarte bat ubere de zati amar eta bider bi egingo genuke. Sistema bitarraren kasuan, baldin badaukagu tarte bat 0 eta VCC eta VDD, hartu behar ditugunak dira bakarrik minimoa eta maksimoa. Bata kodifikatu behar dugu VDD bezala eta 0a kodifikatu behar dugu 0 goti bezala. Argi da, ebazpen honekin mutur pila bat behar ditugula bidaltzeko informazio guztia, hasierako egoera analogikoan bakarrik sensorearen irakurketa bidaltzen genuen mutur batetik. Ebazpen honetan, soluzio honetan hiru mutur hau erabiltzen baldin badugu, bera leberko ditugu askoz gehiago. Bi digito ditugulako informazioa kodifikatzeko, zenbakiak kodifikatzeko. Baina gauza da, hau da egoera edo sistema sendoena zarata ikuspegitik. Eta beste gauza bat, elektronikarentzat hau oso naturala da. Ba. Bi egoera bakarrik izatea, informazioa, sistema bitarran kodifikatzea elektronikarentzat oso naturala da. Guretzat, sistema amartarra bezala edo naturalago berarentzat. Aurreko adibidean, 0ak eta batak edo 0 voltio eta VDD adirazteko digitoitzarabilidut, baina mundu digitalean bit esaten zaio. Eta bit multzo bat egiten dugunean zenbaki handiagoak adirazteko, zortzi bit da estandar bat. Zortzi biteko multzo bati esaten zaio byte. Badaude, taula honetan, beste kopuru ezberdineko multzoak, baina ezagunenak eta bakarrikoiek entzuten direnak dira, bit eta bait. Zortzi biteko multzo honetan, hau da, bait honetan, badakigu eskuineko bit hau dela garrantzi gutxiena izan behar duena. Bidertzen degulako bere pisua kalkulatzerakoan, bider bi berzero, bider bat. Eta garrantzi gehiena izan behar duena izan behar da ezkerreko digito hori, bat hori. Bidertzen degulako bider bi berzazpi. Berdina gertatzen da sistema martarran, ikusi dugun berreun da zazpi zenbaki horretan, zazpi da garrantzi gutxina izan behar duena, unitateena delako, bider amar berzero egiten dugulako, eta bia, naiz eta txikiago izan, garrantzia handiago izan behar du. Kasunetan berdina gertatzen da. Horregatik, eskuineko bitoni, esaten zaio, less significant bit, LSB. Eta ezkerrekoari, zortzi biteko multzo honetan, bait honetan, esaten zaio most significant bit, MSB. Informazio digitalak gordetzerakoan edota igortzerakoan, transmititzerakoan, bit kopuruaren arabera ere beste izen batzuk, beste kontzeptu batzuk ere sortu bat zaizkigu. Horrela adibidez, kilobait esaten zaio bi ber amar bit ditugunean, gordetzen dugunean edo transmititzen dugunean, abiadura bezala esan da. Megabait izan behar dira, bi berrogei. Gigabait, bi berrogei tamar, eta terabait, bi berrogei zenbakia izan behar da. Oso zenbakia hundiak asunetan. Orduan badakigu edo zenbaki 0 ta 1ekin adierazi dezakegula, sistema bitarra erabilita. Bueltatu gaitezen gure ardatzaren sensorera eta suposatu dezagun sistema honetan dagola neurtzen 0 RPM eta 1000 RPM arteko edo abiadura. Suposatu ere bai, erabaki dugun eskala, aukeratu dugun eskala, erabiltzen ditugula 0 voltio hemen eta 10 voltio 1000 RPM hoiek adierazteko. Beraz, eskala izango zen 10 voltio zati 1000 RPM, 0,0 voltio 0,0 bat voltio RPM bakoitzeko edo eta amar mili voltio RPM bakoitzeko. Sensore hau analogikoa denez, seinale jarrai bat eman behar du. Seinale jarrai bat bezala infinito puntu izan behar ditu. Mundu analogikoan hori bai esan behar dizuet, muga teknologikoa egun behar da zarataren maila. Goratzen baduze oztiloskopiaren seinalean, amar mili voltio, gai mili voltioko zarata bat genuela. Beraz, hemen, RPM bakoitzak amar mili voltio ematen baditu, ja muga teknologikoan gaude baina utzi dezagun zarataren arazoa alde analogikoan eta bueltatu gaite zen nola kodifikatuko genuke tarte hau, abiadura tarte hau mundu digitalean. Mundu digitalean zenbaki digitalak ditugu, zenbaki bitarrak orduen nola kodifikatu zenbaki hauek mundu digitalean. Lendabiziko ideia intuitiboa izan daiteke abiadura bakoitza, RPM bakoitza bitarrera pasatzea. Zenbaki bezala, 0, 2, 2, 2, 2, 1000 zenbakia bitarrera pasatzeko behar ditugu amarbit. amar bit. Amar bit horiek erabilita, parte honetan izan behar degun zehaztasuna, abiadura ikuspegitik izan behar da RPM bat. Ia analogikoaren kasuan bezala. Han, amar milibolte hori nituen RPM bakoitzeko, eta zarataren balio tipikoa dirila zehaztasun berdina izango genuke. Gauza da, behar bada, ez dugula behar horren besteeko zehaztasunik. Beraz, puntu honetan hartu beharko degun erabakia, mundu digitalera pasatzeko tarte, tarte tensio, tarte jarrai bat, garrantzitsunetako bat izan behar da. Erabaki beharko dugu ze zehaztasuna behar degun gure sisteman, eta horren arabera erabaki behar dugu zenbat bit behar ditugu. Adibidez, amar bit erabili beharrean, kodifikatu beharrean abiadura bakoitza, zenbaki bitar bat bezala, erabaki genezake, benga, lau bit erabili behar ditut bakarrik oso zehaztasun txarra behar dudalako. Orduan, tarte guzti hau kodifikatzen baldin badegu lau bitekin, lau bitekin adirazi ditzakegu bi berlau amasei zenbaki ezberdinak. Beraz, tarte guzti hau, zatitu beharko genituzke, amasei, amasei tarte ezberdinetan. Gatzu honetan, zehaztasuna nahiko zakarra basua izan behar da. Artzen baldin baditugu lau bit beharrean sortzi, sortzi bitekin adirazi ditzakegu bi berzortzi berreunda, berreunda berroita amasei zenbaki ez berdina. Beraz, kasu honetan tarte guztia zatitu ditzakegu, zatitu ditzakegu 256 zatitan. Zehaztasuna hondiago da. Eta posible da ere nahikoa izatea gure sistemarentzat ez dakigu. Behar badegu, ez zehaztasuna hondiago bat hartu ditzakegu 12 bit. Kasu honetan 2 ber 12 da 4086 eta lortzen dugun zehaztasuna izan behar da RPM bat baino eh hondiagoa, zehatzagoa zehazki, amabibito hiek erabilita lortu behar degun zehaztasuna hoxe izan behar da. Daukagun tarte osoa, dela mila RPM, zati ditugun zenbaki kopuru guztiak, lau mila masei. Dela gutxi gara bera 0,8 RPM, izugarrizko zehaztasuna. Hau porzentai bezala jartzen baldin badegu, euneko 0,0 goita bost zizan behar da. Erabakia hartzeko, hau da, tarte fisiko bat eman da, zehaztasun zehatz bat lortzeko zenbat bit behar ditugun jakiteko, oso baliagarria da jakitea N, kopuru batekin zenbat zenbakia aderazti ditzakegun. Eta zenbakia hori da biberene, hemen egin dugun bezala. Biber lau, biber zortze eta bibera amabi. Orduan, ariketa hauetan, izango dugu parametro fisiko baten tarte bat, edo tensio tarte bat, eta nahiko dugu lortzea zehaztasun bat. Orduan, jolastu beharko dugu, biber N zenbaki horrekin, jakiteko bit kopuruarekin lortzen dugun zehaztasun hori. Ikusi dugu, sistema bitarra erabilidezak egula edozein zenbaki irudikatzeko guk sistema martarra erabiltzen dugun bezala, sistema bitarra erabiltzen du. Sistema elektroniko bat, berdin-berdina. Eta nahiko gain du izkiak gordetzea, izkiak erabiltzea tekstu prozesadore bat egiteko. Zero eta ditugu, ez ditugu izkiak, ez ditugu simbolo gehiago. Hala ere, jarraitu beharko dugu 0 eta erabiltzen, baina beste esan nahi batekin. Kodifikatu behar ditugu beste modu batera. Esan dezakegu, Bit multzo honek, zazpi biteko multzo honek, zenbaki bat izan beharrean adirazi behar du letra bat, izki bat. Eta horrelaxe sortu zan arztiko dea, estandar bat bezala. Alfabetoaren simbolo edo izki guztiak, komak, minusak, zenbakiak eta guztiak aderazten dira zazpi bitekin. Aurrera adirazi ditugu 0 eta bat logikoak, 0 voltio bezala, 0 logikoa, eta amar voltio edo VDD bezala, bat logikoa. Baina horiek nola implementatzen dira? elektronikoki. Hauxi izan behar da, estruktura simplena eta erabiliena gure gaian. Izan behar dugu, iturri bat, VDD-koa, eta bi etengailu izan behar ditugu. Hau itxita egonda eta hau irekita, hemen VDD izan behar dugu, maila altua, bat logikoa. Goikoa irekitzen badegu eta azpikoa itxi, 0 voltio, 0 logikoa. Gure kasuan, etengailu horiek transistorekin egin behar ditugu, mosfe transistorekin. Beste osagai oso simplea, ideia simple batekin irudikatzeko biegoera izan daiteke kondensadore bat kargatuta baldin badago, tensio badago, maila altua, bat logikoa. Deskargatuta baldin badago, 0 voltio, maila bajua, 0 logikoa. Estruktura hau, osagai hau, asko erabiltzen da memoriatan. Beste hau, mikroprozesadoretan, azkarragoak birelako. QR kode hau dago gordetzen ere informazio digitala. Lauki txuri bakoitza da bat digitala eta lauki beltza 0 digitala. Hau irakurtzeko egindarko genuke lerro bakoitza, jarraituz, bat, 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 0, bat, 0, eta lerro guztiak hartuta izango genuke informazio digital osoa honen jaiz takich, ez, ez dakigu nola dagoen kodifikatuta, izan daiteke zenbaki bat, izan daiteke tekstu bat, izan daiteke URL bat, esteka bat, interneteko esteka bat. Ideia berdina jarraitzen dute diskoptikoak. Edo zen informazioa gorde dezakete, izkiak zenbakiak, idurudiak, bideoak eta bat, baina beraiek gordetzen dutena da informazio digitala. Bat logiko bat gordetzeko erreflejatzen duen puntu bat, argia reflejatzen duen puntu bat, eta zero logiko bat gordeteko, argia erreflejatzen ez duen puntu bat izan behar da. Hemen ikusten duzue, CD eta DVD arteko ezberdintasunak. DVD-tan informazio gehiago sartzen da, puntu hiek txikiagoak direlako, cd baino. Puntu txoien tamaina ideia izateko, gogoratzaztue hile baten zabalera, direla gutxi gara bera berroa mar mikra. Kasu horretan puntu hiek daude mikra, mikrometro baten inguruan beste irudi hauetan bi egoera edo bi bit irudikatzeko beste moduak dituzue. Eten gailu mekaniko bat, zuntz optiko bat, argia ilegatzen baldin bada da bat logikoa eta ez bada ilegatzen zero logikoa. Hau duzue memoria optiko bat. Hemen argia dago biraka alde batera bat logikoa irudikatzeko eta bestaldera zero logiko bat adirazteko. Ata guztian zehar ikusi dugun bezala, elektronika digitalean bi digito ditugu bakarrik. Bi egoera, hau da, bi bit bakarrik. Eta hoiekin gauza pila bat egin barko ditugu. Lenda bizikoa izan da bi zenbakiak aderaztea. Baina hori ez da nahikoa izan behar. Behar izan behar ditugu ere bai zenbaki negatiboak. Orduen ja puntu horretatik aurrera erabakiak hartu beharko ditugu. Kodifikatu beharko dugu informazioa beste modu batera. Adibidez, zenbaki negatiboak eta aderazteko esan dezakegu. Zortzi bita hoetakoak, ezkerreko bita aderazi behar du zeinua. Bat baldimada positiua eta zero baldimada negatiua. Adibidez behar ditugu ere bai zenbaki realak. Kasu honetan esan dezakegu zortzi bita hauetatik, denda biziko lau bitak aderazten dute zati osoa, eta beste neko lau bitak aderazten dute dezimalak. Vale? Ere bai behar izan behar ditugu zenbaki esponentzialak. Hemen ere kodifikatu dezakegu zenbaki hau bit batzukin, eta esponentea beste bit batzukin. Ere bai ikusi dugu nola kodifikatu izkiak, aztiko dearekin, ere irudikatu beharko ditugu irudiak. Irudiak badak izan kodifikatzen diren. Argazki bat egiten denean, pikselatu egiten da, piksel bakoitza da puntutxo bat izan behar duela kolore bat, kolore hori deskomposatzen da oinarrizko hiru koloretan, RGB, gorria, berdea eta urdina, eta bakoitzaren maila jartzen da. Zortzi bit erabiltzen dira bakoitzaren zat. Berreunda berroita masei kolorez berdina bakoitzaren zat. Berreunda berroita maser, bider, bider iru izango zan. Baina gauza da, pixel bakoitzak kodifikatu dezakegula bit kopuru finito batekin, eta horrela irudi guztiko pixel guztiak kodifikatzen ditugu, eta hor izango genuke irudi bat. Bideoa ere kodifikatu dezakegu, nola? Pues, irudi ezberdinak bidalita denboran, bideo bat izan behar dugu. Hau informazioaren ikuspegitik. Baina funtzionalitateen ikuspegitik zer egin dezakegu informazio digitalarekin? Ba, erabakiak hartu behar ditugu, egin behar ditu eragita aritmetikoak, batuketak, enketak, biderketak, behar ditugun gauza guztia mikroprozesadore batean, izan behar gai informazio guztiai gordetzeko, memoriatan, izan behar gai ere bai, igortzeko, transmititzeko, zuntzoptikoti, antenetatik, eta bar.